entzule, San Fermintza saioan gaude. Uztailak 7 ditu San Fermin eguna da, eta gu hemen Zaldizuriko terrazan bertan. Maialen Guarte, egunon. Eguerdion, ze gaizki gauden, Ze gaizki gauden, ezin duzu imaginatu. Bueno, bai, ikusten alduzue, streamingen bidez ere, ikusteko aukera daukazuelako, berria.eusen ikusteko aukera, Euskal Herria irratia.eusen ere bai, hortxe ditugu gainera berriako lankideak, bai, Lara Medina Beitia eta Jone Amunarriz ez dituzu ikusten, baina hortxe daude. Diskutaturik, gero igual aterako ditugu, ez? Bai, aterako dira ona. Eta nik ez dakit kamaran ikusten den, baina hemen mai gainean, hemen daukagu edaria prest eta tostada ere prest. Batzuko lehenengo gosari hartzen, beste batzuk kasila bigarrena. Hori da, bai. Eta terraza beteta, egia erranda, uztailaren 7an bere ala betetzen da terraza hau, jendea tortzen da ja goizeko 11etarako, 12ak arte ez dute zabaltzen, eta dagoeneko beteta, hemen inguruan jende pila bat daukagu, bai, eta jende gehiago izanen dugu, gonbidatuen artean. Bai, hori da, gonbidatu pila bat izanen ditugu hemen, Zaldi Zuriaren ostatuan gaudelako zuzenean, eta, bueno, besteak beste, hainbat alderdi politikotako kideak, Ika Arturo Kanpioneko euskaltegiko kideak, bueno, hariko gara ere ganadu feriaren inguruan, baita prozesioa zere hitz eginen dugu. Herri kirolari buruz, Mikel Lasarte eta Martin Juanena izanen ditugulako, ez da gabilloien inguruan hitz egiteko. Bai, eta, bueno, jai ezberdinen inguruan, gora Iruña, gero ere Launika Peñako kide kantolatzen dituzten goiz, gorri eta arratx goriei buruz ere hitz eginen dugu. Hori da, musika zuzenean ere edukiko dugu, bai. Jagoen musikaria izanen dugu gurekin, akordiolari batekin, ere. Hori da, eta jotak ere kantatuko dizkigute. Baina ere, Mila Martínez izanen dugu, eta zuzenean entzuteko aukera izan dugu, baina gaur prozesio eguna denez, eta hor jotak eta entzuten dira. Guk hemen nahi genuen hemen Zaldizuriko terraza hontan ere, jotaren bat edo zuzenean entzutea, eta edukiko dugu. Bueno, horiek besteak beste, baina deus baino lehen unetxoa, Maialen. Zein izan zen unetxoa? Nik ordu asko zitut eman San Ferminetan, baina agian gaur goizekoa kontatuko dizut. Izan ere ni herritik etorri naiz, baina gurasoak Sanuzela inen bizi dira, eta horra parkatu dut kotxea, eta esan dut, bueno, garaiz etorri naiz, eta oinez joanen naiz Zaldizuriraino ikusteko giroa, eta kostatu zaidu gutxiago, Sanuzelaitik Alde Zarrera igotzea, Alde Zarretik ona Zaldizuriraino iristea baino. Izan ere, tartean topatu ditut prozesioa, topatu ditut kantuan ari zirela, hainbat balkoidietan geldituta, eta betik goitik kantuan ari ziren, jotak eta kantatzen, eta gero hortik irten, eta erraldoi eta buruandien konpartxarekin egin dut topo. Beraz, gauza asko ikusi ditut unetxo batean. Bai, izan da dena batera, ez da? Bai, hori da. Baina polita, ni garaiz bakarrik egin barko zenuke saioa. Bai, ama, bueno, eskerrak garaiz etorri zaren, Maialen, poztu egiten naiz. Eta zure unetxoa zein? Bueno, nire unetxoa atzokoa komentatuko dut, atzo seminario etxetik retransmititzeko aukera izan genuen, eta beraz, dakizue, hor unetxo batzuk ere izaten direla, eta atzo dakizuenez eman ziren horietako batzuk, lehendabizikoa nola ez, bueno, ikurriña atera zuten unetxoa, hori izan zen oso berezia, oio pikorra eta jartzen zaitu oraindik gogoratzen dudanean, baita ere, unetxoa izaten da, txistulariak ateratzen direnean eta gurtauna jotzen dutenean denak horre eskua altxaturik eta gero gaitariak eta ateratzen direnean ez da hor goitik gainera seminario etxetik ikusten da beste perspektiba batekin telebistan ikusten den bezala baina zuzenean hor ikusten da jendea eta nora dauden inguratuta eta jendea hor haien atzetik eta benetan hori dela unetxoa horiek dira nire unetxoak eta bueno gure saioetan San Fermintza saioetan egunero adarkadak entzunen ditugu eta bestelako mezuak entzunen ditugu iruditzen bazaizue entzunen dugu gaurko adarkada saio alkaizak gainera eginen digu prestatu digu gaurko adarkada beraz saioa entzunen dugu eguerdion saioa nahi duzunean eguerdion gizon batek emakume bat akatu zuen orain 7 urte gaurko egunez erail ez zuen pertsona batek beste batil hola soisoiean maskulinitate hegemonikoan sozializatutako gizakume batek, patriarkatuak legitimatua, bere botere sistematikoa erabili zuen. Eta orain, ordukoaz akordatzen gara kolore morez margotzen udaletxeko fatxada. Eta pizti hutsa izan zen aditzen dugu karriketan, hiltzaileari erreferentzia egiten dioten komentarioetan. Munstroa, nazkagarria, eroa, hori diote amorru hitz askok, baino ez.
Ez dezagun erotzatar. Gure sistema patriarkarraren baloreek erditutako beste bat baino ez da. Hainoikoa den violentzia sexista are muturrerago eraman duen bat. Ez baduzu sinisten ikusi atzoko txupinazoko ukituen irudiak, eta entzun bakarrik dijoan neska kuadrilla batek aditu beharrekoak, edo estrapolatu zuenera boiera dogei bikote batek sufritu beharreko irainak. Zuri-gorria bezain normalak dira eta eraso sexistak Sanferminetan. Lololololoaren kulturan zutabetu zaizkigu festak, matxirulizatu zaizkigu tabernak, eta hainbeste erainoko ere eustan eska argudiatu dizkigute zauriak. Beste urte betez, borroka egunak ere badira jaiak, eta hil horretan eskertzekoa da herri mugimenduko eragileek eta Gora Iruñak martxan jarritako kanpainak. Ahatik ez dira nahikoa. Asko dago eta egiteko. Lolololoaren kulturaren aurrean gozatu askatasunez. Eta ea lololololo egiten duten horiek monosilabiko bihurtzen zaizkigun. Eta laster egiten duten betiko lo. Ongi pasa festetan eta gora autodefentsa feminista. Sanferminetan Euskal Herri Irratia 12 ordubietara zaldi zuritik zuzenean Sanfermintza. Horixe saio alkaizaren adarkada, Nagore Lafaje gogoan, gaur duela 7 urte hil zutelako Lafaje hemen Iruñean, eta bera gogoratu nahi izan du, eta gaur aipatuko duguna ere, lilaz argiztatuko dituztela udala eta parlamentua haren oroimenez, eta lehen aldiz parte hartu duela, hainbat elkarretaratzetan Iruñeko udalak ere, Nagore zenaren amarekin, eta beste hainbat kiderekin batera. Eta orain beste gauza batzutara joko dugu, izan ere, 2015ko lehen entzierroa gaur izan da, Jandilla etxeko zezenak aritu dira, eta 2 minutu eta 23 segunduko korrikaldia egin dute, azkarra eta arriskutsua, baina honen inguruko datu guztiak, xetasun guztiak berriako kazetari eta lankide Ander Perezek jaso ditu. Eguerdion, Ander. Nola ikusi duzu gaurko lehen entzierro hori? Aipatu zuen moduan, oso entzierro azkarra bizia eta batez ere esango nuke oso arriskutsua izan dela, kolpeak eta erasoak behin eta berriro izan dira. Esan dezakegu Jandillak goitik bera bete duela gidoia, badakigu bere izena edo bere fama arriskuarekin lotu izan dela sarri, merezita da gainera fama hori, gogoratu behar dugu edo kontuan hartu, azken 16 alditan hartu duena partea, azken 16 urteetan, 28 adarkatu eta 84 kolpatu utzi dituela. Horrek esan nahi du, bataz beste Jandillako zezenek 1,75 adarkatu uzten duela entzierro bakoitzeko, eta horrek esan nahi du, Sanferminetara etortzen diren ganadutegi guztietan arriskurik handiena sortzen duena, edo bigarren arriskurik handiena sortzen duena horixe dela, Jandilla ganadutegia. Kontuan hartu behar da ere, ganadutegi honek, Jandillako zezenek utzi zutela 2009an orain arte Iruñeko entzierrotan izan den azken hildakoa, Daniel Jimeno gazte madrildarra. Eta gaur ere esaten genuen bezala, azkenan gidoia bete dute, edo ohiko arrisku hori bete dute. 3 adarkada izan dira guztira, beste hainbat tokitan, 3 toki ezberdinetan, eta beste 8 ospitaleratu ere izan dira gehienak kolpe ezberdinekin. Eta pentsa bada zenbaki bat, bada datu bat gaurko entzierro honen arriskuaren tamainaren berri ematen diguna. 79 hartatu izan dira guztira, Cruz Rojako Gurutzu Gorriko datuen arabera, bidalitako gogarrean 79 hartatu aipatzen zituzten, asko eta asko zauri txikiekin, baina hor dago zenbaki hori, 11 ospitaleratu izan dira, baina osotara 79 hartatu guztira Gurutzu Gorriak hartatu dituenak. Eta aipatutakoa, bizia izan da entzierroa, abiatu eta berehala Santo Domingo aldapan bertan, saldoko zezen bat aurreratu da, Kriston abiada hartu du, aldapan gora, eta hori izan da gainera, lehen kolpeak, lehen arrisku, seinaleak edo zantzuak. Horri izan da gainera, zezen horrek lehen adarkada jo duena, Santo Domingoko aldaparen bukaeran, besapean, 38 urteko estatu batu bati, hori izan da lehenengo adarkatua.
Gero beste zezen batek hartu du gidaritza taldearena, eta taldean nahiko elkarturik sartu da Udaletxe plazan, modu garbian egin dute tarte hori, inguruan jendea zutela, baina haiek erditik oso modu garbian pasa dira, zeharkatu dute Udaletxe plaza. Gero Merkaderesen sartzelakoan hor berriro izan dira erorikoak, eta erasoak hor berriro bitan banatu da taldea, eta arriskua itzuli da, eta tarte horretan egin zuzen ere, Merkadereseko tarte horretan izan da gaurko bigarren adarkatua, 27 urteko estatu batuarra hau ere. Gero estafetako 2 urgunera iritsi dira. Hor, aipatu beharra dago ez direla erori, badakizue iskina horretan askotan gertatzen direla zezenen erorikoak, gaurkoan ez dira erori, baina bai, paretaren kontra jo dutela momentu batean, etorrera arrisku uneak bizizan dira, mutil bat ere lurrean ikusi du, saldoa bere gainetik pasatzen zen bitartean, eta horrela sartu dira estafeta kalean, abiadura handiz, hala egin dute ere estafetako ibilbide guztia, kriston abiaduran, eta horre, lasterketa polit batzuk ikusi izan dira, baina kolpeak eta erorikoak ere etengabekoak bata bestearen atzetik. Zorionez, esan beharra dugu, estafeta kalean zehar, arrisku handiko uneak bai, baina adar zauriturik ez dela izan, baina gerora telefonika inguru horretan hor izan da azken adarkatua, 30 urteko Britainiarra kasu hontan. Eta hortik ja plazara sartu dira, lehenengo zezen bat aurreratua sartu da Ikuilutan, eta hortik segundu gutxira beste bostak, nahiko elkarturik bostoiek, eta alaxe bukatu da gaurko entzierroa, esan duzen moduan 2 minutu eta 23 segunduko entzierro azkarra, bizia, eta oso arriskutsua. Bai, zezenek arriskua sortu dute, baina gero gaur beste gauza bat ere ikusi dugu estafetan bereziki jende asko gelditu dela entzierroaren ibilbidean hor pilatuta alde banatan, eta horrek ere sortu duela arriskua, izan ere korrikalariek ia ezin zuten aurrera egin. Bai, eta hori ikusita, pentsa dezakegu gertazitekena, baina askoz gutxiago gertatu dela, zorionez ez da horren ondorioz, zer gertatu, baina egia da jende asko zegoela, beti uztailaren 7an, jende asko goten da beti, berezko egunagatik, lehenengo entzierroa delako, eta San Fermin eguna bera ere badelako, gaur ere jende asko ikusten zen, hala ere nik uste dut korrikalde politak izan direla, hau da, ez zegoen, ez zuten elkartra batzen ere pentsa zitekena bezain beste, baina bai, zuk esatu duzuna hor jende asko alboetan geratu da, momentu batzuetan oztopo izan ziteken eta arriskua suertatu, baina zorionez ez da beste munduko zer gertatu horren ondorioz. Hori da, bihar ere zu izanen zaitugu kontakizuna egiten, beraz ia biharkoa nola doan, eta entzunen zaitugu. Ederki, bai, bihar arte. Mila esker, Ander. Bai. Bihar arte. Konpartsaren GPS-a Golen Zinemen eskutik, Golen Zinema, gora San Fermin. Eta aurrera jarraituko dugu, jakinda zenolako entzierroa izan dugun gaur, orain erraldoien atzetik, konpartsaren atzetik joateko asmoa dugu egunero eginen dugu hau, Oiane Aldabe txistularia dugu telefonoz bestaldean, egunon, eguerdion. Egunon. Eguerdion, tira, hori da jakin nahi duguna, gaur erraldoiak eta buru handiak behatzit herritan abiatu dira, hor konpartaren irteera, espeletaren jauregitik eginda. Konta iguzu, nona, ari zareten orain? Orain bertan, berriro, espeletan ikuste deskansatzen, zeren prozesioan metan sartu dira, gutxi gora bera urdu bat, deskansatzeko, gozaltzeko, eta berriz indartzeko baitzeko gero. Hoi da, eta ze asmo orain, hortik nora abiatuko zareten, ze ibilbidea ginen duzuen? Gaurko eguna, berezia da, zeren prozesioa bagolata, erraldoiak prozesioaren barruan daude, eta egiten dute rekorrido berdina. Gero falta dena da, kale nagusitik berriro katedralera igo kabildu hautzeko, eta gero katedraletik berriro udaletxera bukatzeko prozesioa. Ederki, bilbide hori beraz, orain, badakigu non zaudeten, beraz, Oiane Aldabe, mila esker haunitz, ongi segita hurrengora arte. Venga, agur. Konpartsaren GPS-a Golen Zinemen eskutik, Golen Zinema, gora San Fermin. Inork zure desioi ezezkoa eman badie, ezetz esateko eskubidea duelako izan da.
Adi egon eta errespeta ezazu. Festetan, ezetza, beti da ezetz. Eraso sexistarik gabeko jaien alde. Ayuntamiento de Pamplona, Iruñeko udala. Udan ere euskaldundu zaitez aekarekin. Ikastaro trinkoak eta mintza barne. Bi asteko barnetegiak. Familientzako barnetegiak. Barnetegi ibiltariak oinez zein bizikletaz. Auto ikaskuntza eta online eskaintza. Informazio gehiago aeka.eus. San Ferminetako girorik onena, Carmen Karrikako herriko tabernan eta Arrano elkartean. Carmen Karrikako herriko tabernan ogitartekoak, tragoak eta zuzeneko musika. Arrano elkartean, paregabeko gosariak, bazkariak eta afariak. Erreserbak, 9-4-8, 2-2-8-2 telefono zenbakian. Carmen Karrikako herriko taberna eta Arrano elkartea. Jaia eta borroka, elkartasunez. Festa on! Cambio, si diversión, estás buscando ven a mi ciudad. Milikatu. Catering eta haragi erreak, zure otordua, etxeko ospakizunak, lagun kuadrilak, otordu herrikoiak. Milikatu. Donibane auzoko Iratxe monasterioaren 20. Enkarguak milikatu.com eta 9-4-06-22-63 telefono zenbakian. Milikatu.com. Golem Yamaguchi eta Golem Bayona Sanferminekin bat eginez, uztailaren 6-tik 14 bitartean gure ateak itxita izanen dira. Golem Morea berriz Sanferminetako egun guztiak zabalik. Golem Zinemak gora Sanfermin! Aurtengo Sanferminak gozatu zentralen. Burgoen plazan terraza, amarretakoak, bazkariak, afariak, kopak, beti festa giroan. Erreserbak 9-4-22-0-6 telefonoan. Sanferminetan egun eta gau osoa zentralen. Jarrai gaitzazu Facebooken. Zentral, zure plazer gehienak asetuko dituen hornigaien merkatua. Zuriaren ostatutik ari gara zuzenean, 89.4an entzuten aldu zue irratia, edo baita espremen bidez, Euskal Herri irratia.eusen eta berria.eusen bidez, hor ikusi ere ikusten algaitu zue. Eta hemen Zaldi Zuriaren ostatua lepo betea, mukurun betean dago, eta gonbidatu bat ere badugu alboan, Berriako Ander Perez izan dugu duela minutu gutxi, entzierroaren kronika egiten, eta orain beste lagun bat hurbildu zaigu Ikertu dia, eguerdion. Gaixo, eguerdion. Eta esan diguzu estondo pixka batekin zatozela. Bueno, pixka bat da, baina ongi, oraindik ongi. Ziratekin oraindik. Bai, lehenbiziko eguna, bueno, oraindik ongi. Eta nola bian zen dena biziko egun hori? Bueno, ongi, goizean txipinazoan, egia esan polita, aurten. Txipinazoan lanean, edo txipinazoan ikusten. Eta gero dantzan ere bai, eta gero ja, bueno, lana tokatu zen arratsaldean, eta gauean, parranda pixko bat ere bai. Beraz, egun hauetan lana eta parranda uztartzen dituzu? Bai. Bueno, dantza lehenbiziko egunean, baina gainerakoetan nik ez du dantzatu behar, orduan ongi. Ongi dara matu. Bai, hobeki, lehenbiziko egunean, goizean, eguerdian dantzatzea, ongi dago, baina gero ja hortik aurrera zailago. Bai, den uztartzea. Zein litzateke bigarren egun honetan, Ikertu biarentzako unetxoa? Unetxoa, egia esan uztailaren 7an, prozesua ez. Bueno, kurian orain arte bai, baina aurten ez dakit, gero ian beharko dugu ikustera zer gertatzen den. Agian kuriako aleko hori edo bestela pintxo bat nabarrerian hemendik atera eta bere alaxe. Eta bere ala. Datozen egunetarako zein da zure agenda, zein da zure egitaragua, zer jarraituko duzu? Bueno, nik azken horria idatzeko dudanez berrian, pixko bat libre dudanez, ez dut kubritu behar deus, baina, biliko nahi zandik eta hemendik, ikusten ager zer gertatzen den, zer idazteko, zerbait bitxia gertatzen den, eta orduan, ez daukat plan zehatzik oraindik, baina
Baina, bueno, ibili beharko dugu. Orain arte, zerbait bitxia topatu duzu kaletik? Ba, egia esan bitxia ez, badirudi ezakit giro nahiko lasaia dagoela, ez? Lasaia eta beroa. Lasaia, beroa, hori ere. Badago besta ez, baina ezakit, jende agian gutxiago. Antzematen da, baina gustora ez, hobeki agian. Aurten, atzo, txupinazaren egunean, gure lankide Juan Cruzek aipatzen zuen, aurten zein izanen den, hori, modan jarriko den tresna, edo, abanikoak izanen ote diren, edo bainu jantziak agian? Ba, agian izan beharko luke bainu jantzia. Ba, ez dakit, abanikoak urtero ateratzen dira ez, eta urten seguruenik pila salduko dira. Baina alako gailu raroak ez ditut oraindik ikusi. Nik atzo bira ikusi nituen batzuk, hola, frisak bezala ura botatzen gainetik, eta horrela jendea freskatu dut. Hori ere... Hori izan daiteke igual aurtengo... Ideia ona da. Bai. Ia gero ikusten dugun baten bat saltzen, eta erosteko aukera dugu. Beraz, datozen egunetan bitxikeria horien bilaterako zara San Ferminetara, eta gau ezera aritzeko aukera izanen duzu. Bai, gauean ere pixko bat bai, egun batzuetan gehiago, beste batzuetan gutxiago, eta bueno, aber gorputzak zenbat aguantatzen duen eta horren arabera. Eta egunean izan zara bisitan dagoeneko? Bai, atzo nintzen, eta gira esan aurten iaz jende gutxiago bildu zen ez hotza egiten zuen, eta horri baiaren ertzean hotza handiagoa egiten zuen, aurten kontrakoa, aurten ikuste toki egokian dagoela jaigunea, bueno, beroa egiten zuen atzo ere, gauez ni berandu atera nintzen lanetik 8:30 aldera edo, baina orduan ere 33 gradu egiten zituen, eta jaigunean, bueno, nahiko ongi. Bai. Eta bueno, garagardoa hotza dago orduan. Eta San Fermin hauetarako zure proposamena zein izango litzateke? Proposamena. Bueno, proposamena nik uste izan behar duela beti norberak bere besta egitea, ez? Egitarauetik aldendu eta bueno, eta sorpresa pizko bat ere bai, ez? Jaigunera joaten baldin bada norbait, gitarauari begiratu gabe edo aldezarrera hori da. Nik uste hori dela San Ferminetan honena, ez? Planik ez izatea, ateratzea eta bueno, ikustea bertze gertatzen den. Ikertu bia ongi joan daitezela egun hauek, eta ia gauza biak uztartzeko gai zaren. Kontatuko diguzu. Bitxikeriaren bateo topatuz gero, kontatuko diguzu. Oso ongi. Mi esker. San Ferminetan Euskal Herri irratia 12:00 ordu bietara, zaldi zuritik zuzenean. San Fermintza. Oinez txokoa, takoneran. Gaur atxaldeko 6:30 ipuin bertsotuak. Denok ezagutzen dugun ipuinak bertsoz kontatuak. Atzean, gorputzak dantza eskatzen badizue, ameka terditatik aitzinet, trikidantz taldea. Eta tirriteri DJak. Zaindu, elikatu, maitatu euskara. Jaso izan dugu hainbat. Nafarroa oinez, 2018. Amabortz. Gora San Fermin. Saritzen dugu hemen gaude Zaldizuriko terraza eder honetan, giro ederra eta terraza beteta egia arranda, asera-aseratik etzegon horrela eta horrela jarraitzen du. Guk jarraituko dugu
Datuekin izketan, Xavier Martínez de Lezea, eguerdion. Baita zuri ere. Ikako txokotik, zaldiko maldikotik dator bera, ez dakit garbiketa lanak egin dituzun gaur edo? Bai, bueno, denetik tokatzen da. Garbitu, kamarak bete, sukaldeko lana, itxi, ireki, argiak, gero beti izaten dira azken hor gauza bera, kriston beroa egiten zula. Egia esan, bueno, barruan fresko xamarre bili ginen, hor baldugu aire gokitua eta, bueno, nion, barraren barrua aldea beste gauza bada eta sukaldea. Eta horrelako giro beroak laguntzen du, ez da, freskagarriak. Bai, ikaragarria da. Horre, ja, gauaren bukaeran eta zikin pixka begiratzen zer nola joan zen eta zer falta den eta beste eta ikaratuta gelitu ginen, San Fermin guztietarako eskatua genuen ura botilak. Bai? Gastatu, bueno, oraindik baditu, baina azken kutxa, sartu genuen kamaratan, eta gehiago eskatu beharko dugu. Ikaragarria, bai. Ikaragarria, bai, urarena. Alkoholik gabeko garagardoa ere, joan zen ikaragarri, eta bai. Bai, orduan, atzo entzuten genuen aholku bat hori zen, hain zuzen ere, ez da, horrelako beroarekin arrisku hori dauka, ez da, gehiagi edateko arrisku hori, orduan, tartekatu, alkoholunak eta alkoholik gabekoak eta bestela gaitz. Bai, bueno, gero jendeak ez barran katxiak eta urakin eta izotzekin eta eskatu, eta bueno, venga. Batzuk izanen ziren gainetik bota. Bai, seguro, bai. Bueno, zaldiko maldiko txokoan, hor itzordu garrantzitsua urtero daukazuen atun janarena, hori bederatzean izanen duzu aurten. Hasi da, bai. Izanen da atun jana, hori karrikidiko lagunek antolatzen dute. Eta baina aprobetatzen dut gauza bat esateko, jende asko etortzen baitzaigu galdezka, duk bazkari horretako txartelak saltzen ditugun eta ez ditugu saltzen. Oiek karrikirin ezakit zabalik honen den saltzen ditan. Ez da karrikiriko ekin itzegin behar da txartel horiek erosteko. Eta gero, 13an, izan da beste bazkari bat dira zaldikoko bazkideen eguna eta bazkaria egiten dute eta horretarako ere txartela erosi behar da, baina guk ez dugu saltzen. Hori zaldikoko ekin harremanetan jarri beharra dago eta haiek saltzen dituzte zuzenean. Jende asko dituzten baizaigu galdezka eta gauza bera bete. Ez dugu txartelik saltzen ez. Beraz, bi itzordu garrantzitsu horiek aipatu dituzu, beste baten bat ola gogoratu beharko duguna? Bai, bueno, prestatu dugu egitarautxo bat, ola txukun samarra, bihar 8, ez da, bihar tailan 8 da. Eguerdian eginen dugu aurrendako, bueno, goiza edo, etorriko zaizkigu bi ikasle, eta horiek aritzen dira normalean aurrekin eta badakite aurrekin zer egin, eta musika gora, musika bera, aurpegia margotu, musika, kontzertilloak, horako kontuak, ez? Horregatik egin dugu bihar. Eta bihar bertan, arratsalde gauean, 9etan, egin dugu rap gaua. Rap gaua, bai. Etorriko zaizkigu Donostiatik Mizuritasuneri izeneko rapero bikote bat. Eta baita ere hemen Iruñeko Satelite, Rusiarra eta RPV-ko Josu. Eta, bueno, espero dugu saltxa desentekoa. Eta begiratu behar dut. Bertso saioa, bertso pintxo totea jarri dugu, terreko dira Xabier Torreros eta Eneko Lazkoz, eta, bueno, bertso saioa izanen dugu, arratsaldeko 8:30 aurrera. Pintxoak banatuko ditugu, bueno, bertsoak entzun bitartean eta gozatu bitartean. Iaz egin genuen, eta rap gaua ere iaz egin genuen lehenengoz, eta oso ongi ateratzen biak ere, eta urten ere, pasan geno, bertezeko dugu. Ba, oso ongi. Hori dira, ez dakit, nolabait, ez gero, pare bat egune, baina oraindik zehaztu gabe txalapartariak etorriko dira, giro pizkat egitera hor, kanpoaldean. Eta, bueno, hori da, hola, ez dakite berezitasun bienak horiek dira. Gero, gure ohiko eskaintza, betikoa, ez, eguerdian eta gauean irekitzen dugu, eguerdian 12etatik 3etara, eta hor fritoak eta, bueno, bermuta egiteko aukera eta badao. Gero itxe egiten dugu arratsaldean, bazkari egunetan izan ezik, eta berriz irekitzen dugu 8etan, eta orduan hor, bueno, bokatak eta sukaldea irekita egoten da, ordu bat arte. Bokata ederrak eskaintzen dituzue
gainera. Bai, bueno, saiatzen gara, ez mimos egiten. Ez dakit, ni gatzo probatu nuen ajuarrieroa eta ikaragarri goxoa da. Bai, ikasle batek prestatu digu, bera sukaldaria da, profesionala, eta oso goxoa. Hori beraz aholkatuko zen nik, ezta? Jendeak gastatu balizateko. Bai, eta hoxe da gure eskaintza edo. Gero gauean komentatu duzu, ezta, irikitzen duzuela eta zein ordura arte? Bueno, ordu bat arte dugu zabalik sukaldea, eta gero itxi egiten dugu, eta bueno, gero itxi arte, ez dakit ekiz. Gero handia eta ona eta baldin badago, pues guk ez dugu eta etxiko. Hoizu. Bai. Ederki, hori da zaldiko maldikon daukazuen eskaintza, ikak antolatutako txoko horretan, eta zuen artean ja txandak egin da. Bai. Bai, jende desente, gainera, bueno, begira, bai, aprobetxatu nahi dut eskerrak emateko izena eman duen jende guztiari, ez? Azkenean, pues, ikasleak, ikasle hoiak, irakasle hoiak, lagunak, kampion euskaltegiaren orbitako satelite asko, ez? Etortzen da, kristolana egiten dute, musutruk, ez? Gu laguntzeko, kontuan hartu beharra dago, zaldikotik ateratzen dugun diru gehiena guretzat dela, eta, bueno, gure urtean zeharreko jarduera laguntzeko erabiltzen dugu, ez? Gogoratu nahi dut, 3 urte dela matzagula diru laguntzari jaso gabe, duen euskalduntzeko euskaltegiok, eta, bueno, horako gauzak oso garrantzitsua dira guretzat, eta beraz, bueno, hola musutruk, eta ez gogo honez lanera etortzen den jendeari, eskerrik, ezakitez, aldaketaren garai honetan, uste duzu hori aldatuko dela? Bueno, bai, itxaropena badugu, ez? Espero dezagun baietz. Espero dugu guztiok. Hoixe. Javier Martínez de Lezea, eskerrik asko. Bueno, zuei. Eta gora San Fermintza. Gora San Fermintza. Aio, arte, bai, aio. San Ferminetan Euskal Herri irratia 12 ordu bietara zaldi zuritik zuzenean. San Fermintza. Jarraitzen dugu eta jarraitu baino lehen agurtu nahiko genituzke Leitzako lagunak ere. Horiek ere bat egiten dutelako gurekin eta jaso dugu duela gutxi Naizabaletaren mezua erranez. Ara, gure Martin! Ikusi zaitu Martin horratzean eta ezinela tostada jaten eta agurtzeko errandit. Orduan guk ere agurtuko dugu Leitzak. Martin Juanera, eguerdion. Eguerdion, bai, danoi. Mikel Lasarte, eguerdion ongi etorri. Bai, berdin. Bueno, ikusten duzuen bezala, kuadrilla ederra. Bai, kuadrilla ederra, bai. Horrein falta zaizkigu raba batzuk edo patata batzuk. Baina koskada janduzu egosoa, za? Arrazeot, bai. Ederra, bai. Hori izan da, lehen da biziko ongi etorria. Hori da. Raba ziren hemen klasiko bat, baina gaur aldatu indegu. Bai, nahi baldin baduzu gero. Gero ere, bai, aukeran, Bai. Bueno, eta zein diren lagun hauek, nik uste dut ez dutela aurkezpenik gabe ere jakinen dute, ikusen zulek, bai. Bakite oso ongi zein diren, eta herritik etorri dira, bueno, herriko jaskerarekin, eta bueno, bintzaz kapigorriak arri duzu. Bai, da, atorra txuria kotxean utzi eta dele eta buelta. Arreba plantxatu eta elegante garri, atorra baino, hau bitxa sobatu zaiko, bide handatzen, bai, bi agundatuko ditut eta batein omerretak itxo. Beste prestatu idauga, biara totzeko majo, dotore horrela. Hoxe, izan dudan ere pentsamentua. Beraz, gaurrez eta bihar beristori behar eta txuri gintoriko naiz, bihar bai. Baina gaur hola etorri naiz lasai harrean, Erritiko itxura bade olaxe etortzeko ere, hola txuria oso jantzigape, baina bueno, urtea gaurrea joan ala jarri da txuria indarra hartu du, egia esan, Garai batean etortzen zeinan da, bueno, jende asko, baina orain bat duzu,
Tegin nongoa zean, edo nondi etorri zean, edo sorpresan, edo. Orain gainera badakigula zer dela eta non... Bai, mila bederatzen doita maika, zesan zuten, data eman zituzten da, txuriz, Mikel Ejarikoa, txuriz, gero familia entortzen danean da. Arraso gaur. Bai, familikin da etortzen ganean, orduan, painuloa eta ropa txurik eta jazten txu, bai. Gainera bai, nilanetik zuzenean, etorri naiz, bai. Bai, etorri zara ona, zaldi zurira gurekin hitz egitera, baina lanetik, dena den detailetxoak harri duzu, ez da, bai, gorria. Eta hemen gorria, ez da? Pero, zea pixkoa, bai, kasualidadez. Bueno, kasualidadez edo ez, baina... Bai, gainangoan bestela gu ere Iruñiko semea bezala sentitzen gara, San Berbinetan, hemen 20 minutu daukagu berria, Mikelek eta nik, eta nik txupinazoa ikusten dut telebistatik, eta beti unkitu iten naiz. Bai, beti. Alago nahar malkoa eta bestea. Berezioa izan du. Bai, agarra izan du da beti urtero inazten du zerbait berezia barruan. Esan da Iruñ seme berdala eta auta baina ez uste, ni uste darantzako dela San Bermina, ez? Uke bizi asko Iruñan egiten du hau dela eta bestea dela, eta Iruñen etxean bezala sentitzen gara. Eta gero, Martin, zu etorri zara ganadu feriotik pasatu. Bai, pasatu nahi du, bai. Eta hori da jakin nahi duguna, gaur ganadu feria egiten dut zazpian. Eta giroa nola ikusi duzu? Bueno, aldatu da zehar hori mundu hori. Lehen Valentziano eginda eta latza izaten zen alde aurretik aste bat osoa. Ospeatuta dara egin ziren, giston saila. Bararko ostalean da hotela iztaran da hartu eta buitan aldatu da, Valentzianoa bakarrik bat ikusi nuen aurten horrela bazaldu zala ba. Eta orain gara egiteko, saltze dute eta orain ez dute honea feria ekartzen antza animaliona, handa okat etxean. Da orduan honea etortzen zea da, atzin da oizkaxka, lau astot oso animalie koizkorra. Hona ikusi nahi bela duzu konkurso batera edo itako batea jonbera daukazu. Eta hor pasatzen zea, eta orduan prezioak berdintxu esan dute, guan urtean animali bixeat gustatu ezko geixo ikintzula, jendea bai, eta ambientea ere bai, eta gauza politia bain digan eren herrian tabernan gozaldu dute, eta sailbetek eta noa eta feri, beste sailbetek gozaldu dute, eta noa eta frontoira. Bagutxe bere iteratzeu, eta beti ere batzue seitzen dute, animo horrekin da, feriako giro horrekin da, hazin da dauen arte, Mikel, diguzte, garrantzikoa dala seitzea. Gauze politia izeten da, igual salmentaldetik ez da mugimendu handi ikeoten, baina bestetik, lehengo giroa eta, ratuat politia pasatzeko, azindatzuk eta ikusi, eta goize oso ongi pasatzen da. Da, berriozar ondortan da taberna goan lepo otedia bazkaltzeko eta gozaltzen bai, baina nelan batzuk eta horretzin, tounu edo, esaten diate beti bazkaltzen dutela, nahi bat edek elditu hemendik baten aizenean ba, eta horrela ba ere, sartu eta beraien egongo naizela taula. Bai, hoi gauza hona da. Hasieran udala esan zuen, behin, hola segitzen bazun feria, bera eta bera, pues igual jenduin beharko zala. Bai, ez da. Samielekoa, ez zaidatzera egin zuten, Samieleko... kendu intzuela. Oain urron gurteako hasi den ikuste beste modu batea prestatzeko asmotan, da festa marrun sartzeko asmoakin, da gauze gehiago inez, da nik uste berreskuratuko dela, berriz igual beste modu batea, aberastuko da, nik uste zea hoi ere moi aberastuko dela. Gure, garaibeteko gauzoi eitzeimentu eman inbertzaile, ez? Hortik jaio inan da bisea, basarritik eta azinde mundu hortatik eta horrela ba, politi izango nintzak esaitza ba, naber. Habez egaltatzen den, aurrera jarratzen dula, ez da, pilota munduak eta hor pilota partiduak horiek ere arrakastatxoak izaten dira. Bai. Zuen planen artean ere, Martin, zu bakigu? Bai, niturtzen aiz, urtero bueltatxoa diken dugu, bai, gabetan, hemen giston festivala, goten behit dira ba, binagako txapelketa, 6 bikote, 6 meño zein hobeagoak, eta izango da urtengoa ere. Eta gaurkoan berriz finala, gaur sarri hor tabernan eguzteare ongo algea bizkat, da finala polilla, 3 jota hola izola dauen tokian, pues hoi klasiko bat bihurtu da, horrela ba, ama bihurtu dituztelakos biako berenak izaten, da sarrerik iztaula, esan dit, hor korredore edo artekaria dan Jose Ignacio Garatzak, gure larrondarra deu, gure garanakoa, pues sarrerik gabe da, hola, da, lepo. Telebistan ikusi beharko duzu, hemendik atera eta telebistan. Bai, telebistan, hor taberna batean jartze dute telebistan, eta antxe ikusi behar da guztua eta patxadan, da, ja bada jaialdi polilla bat behatzen dan, da, denetan giroa dagoela ba entzuteak, ona da,
Mikelek herrikiroletako du joera da. Bai, nik gehiago herrikiroletako joera, eta hortan, bihar hasiko de jaialdik, eta 14 bitartean, Forum Plazan, egunero izango de, ikusteko hainbat eta hainbat txapelketa, eta horre, oso giro politi hoten da. Aurten bero haundi egiten dota, pixkoat jendea atzeatu ingo da, itzala bilatuz, Eta kirolariak ere, ez da horra eguzkitan ari? Bai, eguzkitan, bai. Aurten txapelketetan gaina kirolari asko da, bai ingude jasotzen, gurdi eramaten, bai, era ezberdinetako txapelketetan parte hartzea hundie izango da, eta bai, aurtengo hontan, bero desente eta izardi patzetan ikusiko tiu, noski. Izan ere, zuk ikusteko aukera izanen duzu, baina parte hartzeko ere bai, horri zanen baitzara. Bai, 14ean horri izango naiz motozerrakin erakustaldie egiten. Konta iguzu zer egiten duzun, zenolako lan egiten duzun, hor figurak eta egiten duzun? Bai, normalean, 40 ordu bete irauten du erakustaldik, eta hor, 3-4 irudi egiten jo, tola azkar xamar, motozerrakin. Eta artea beste modu batean lantzeko modue. Eta lehen, galdetu diogu Martinea, ze figura... Baina sorpresa da. Bai, sorpresa da. Bai, ensaio asko enjot, entrenamentu asko, eta, ja, menderatuta dauket. Txarin figura, eta golzinuk ez dut. Hola, zaila izango ditzeke, zaila, Ue, primera izango dela txari, osea, que lasai. Ordu joango zehazu ere, ez? Bauzu, hemen lan hau gazu, una betan, ez? Bueno, eta zuno joango zineke, fontoira ala Forum Barantzara, libre honezkeo. Ni Mikel ikustera. Mikel ikustera. Hombre, claro. Bai, artista. Dena den Mikel beste egunetan eta zer izanen dan eta? Bai, bihar hasiko de jaialdik eta bihar izango de, batez Nafarro mailako trontza txapelketak, bai gizonezkotan eta bai emakumezkotan. Geo uztailean behatzin, ingude altxatzea, bai gizonetan eta bai emakumetan, harri jasotze erakustaldie, Aimarriri goienen eskutik, uztailen 10ean, ostiralean berriz, bigarren mailako aizkorako txapelketako kanporaketa, eta Nafarroko kadete mailako trontza txapelketa. Geo larun batean, Nafarroko harri jasotze txapelketa, emakumezkoen txinga txapelketa, Nafarroko lasto altxatze txapelketa baita, eta geho uztailen 12, hau da, igandean, Nafarroko bikotekako txapelketa. Hor, Florena Zabal eta Julen Cañamares, hiru bikoteaiko de, Florena Zabal eta Julen Cañamares, Jon Rekondo eta Ruben Saralegi, eta Ander Erasun eta Donato Larretxea. Da, geho uztailen 13, hau da, astelenean, hirugarren mailako aizkora txapelketa jokatuko da, kanporaketa, hain zuzen, eta uztailen 14ean, Nafarroko gizonezkoen txinga txapelketa eta motozerra erakustaldie. Eta gero ja, uztailaren 14ean ja komentatu duzu. Bai, hoi da. Martin? Bueno, ikusteko gara da, bai, egia esan nik beti aizkorako txapelketa hortara, izaten dugu guztiak handiena, hor bibikote, bata Ander Erasun da Donato Larretxea, hie bizkea maldedak eta handi inguru aietatik etortzen dien edo borziriko dira, eta bikote hona osatzen dute, eta bi lehitzarrak ere polita, Rekondo eta Saralegik, biak lehitzaldera eraman nahiko dute, txapelak, eta gero Florena Zabal ikusteko ere gogozu gaude, zengatikan hilabete asko da, enbor gainean ikusi izdeula, ez dakit bere bizkarrezura nola da bilen. Bai, arazoak ineondu da, hernia eskala zula, eta hor nahiko gaizki bili da, eta berri izateatzen den, da ongi ateatzen den, da aizkol beti izan du den, aizkolari honnoi gusten duen. Julen Cañamares, pesolako txapeldun handi batekin, bera ere, berriotzarko mutila, horrela Cañamares tarraren eldudan, arraza horretarako kirolari amorratua direneko mutila, eta zer mateuten, baina aitortu berde, ez dira ikusiko, zengatikan, lau egun pasatzera horrean, ijoa mundak eta bakio eta horrean, aurten Mediterraneo utzi eta horrean inberdet, Kosta Baska inberdet. Normalean Mediterraneo. Bai, ala joan du naiz baino, aurten aldatu inberdeula eta bizkat eta ez dakit, nire begiko zalea naiz, amorratu egueldi, eguna zeurua izaten da, hango itxasoa, hango... Arraie, bikaine jango zuen, Martin. Bai, hemen jango ingo eta ikusiko, egueldi alaundo galdigo bizke bat, orain aurten ematen du baiezko, egueldi tankera hortan daula, honeago daula, eta
Hortxe, bere, Gipuzkoa izautze bizka, baina bizkai batez, eta ez alda bat pena, hemen Euskal Herrikoa izan itarak. Hemen bertan egon da, leku edarra egon dira, geho sartzen zea eta garesti xamarria, baino garesti bat dira hemen gauzak, Nik Barcelonan 3 pasatu ikut, maiatzan da, lekui garestiena garapatu ikut, Euskaldun lekuak, Euskaldun etxeak. Hemen marka izaten dugu. Hemen, oso ondo kotizatzen gehan jendea, egia esan, klase guztietara, Euskaldunak. Beraz, hemen San Ferminetan zer egiteko asmorik, Martin? Bueno, frontoira, ostegunean edo, apike, joango gehan da, hoi egin izkio, trabotxo batzu hori ingo ditugu parte zaharrean da, egosiko deu. Gozatzen bagea, oliaskoa gateko ere lehengo itxurakoa bagea, Ogan oliaskoa lehengo erara, ogan espezie eta porkeriko, zeie, bateko hartu eta ondatu izue gau hauzia. Erne jiberik hemen, Ni espezie eta porkeriko ez gustatzen, lehengo, lehengo klasea. Oliaskoa san, garbi, hauze harra daltzalda ba. Guztan, zazki lehengo itxura, klasiko ba, naiz, azken batean ba, ni. Eta Mikel, ze asmo? Bueno, bani, buelta atzuk, egingo jut, herrikirolak ikusteko, forum plazan, eta geho umeakin batxaldetan, batean barraketa, eta beste hon batean zirkoara, eta bueltatxon bat olaxe, nahi eunez ibiltzea gustarentzat. Egunez ibiltzea. Bai, gauean batez. Gauean ez, eta bueno, horre gogoratuko dugu, zailaren 14an ikusteko aukera, gu ezin gara joan, Mikel, 12etan arituko zara? Bai, 12etan nahiko eta zepena. Itxi beharko dugu San Fermintzaz ikustera joateko, edo... Handik egin dezakegu, zuzenean, Baita ere, begira, bai, zuzenean. Hori da. Bueno, ederki, Mikel Lasarte eta Martin Juanena, mil eskera unitz etortzeagatik gure txokontara. Ederki. Bai, zuei. Pasa, eta... Bai, berdin, zuek ere. Berdin, aurra. Zuek ere lanak ikun zuen, baina momentu politak ere bilatuko ikizue, Atzalde gaua ere hortxe da, gordu etzu badaude, eta... Horrela ba, gainagoan oso kupiluta joango, inuke sakrifizio alako egiten baten batuzue bakarri lana, ni peratu egon nitzake. Horrelake, badala posible, ondo pasatzea zuek. Bai, bada posible. Bueno, lasaiagon, nikoa. Eta, Martínez, desafioa Mikelentzat, ez da, datorren ikasturtean, edo datorren San Ferminetan, Maialen eta nire... Bai, hori, irudi egiteko, bai, molde hartzen nahi da, hau begira dago, erat, Zuetzea, tegu hartzen hau begira dago, ni esan ezkeuztik. Hori desafioa, Mikel? Bai, asko gustatzen begira da, desafio klase. Sanoa dijoala, dia klase hortan dijoala. Ikusiko dugu, ia zer gertatzen den. Bai, eskerrik asko, aurra jo. San Ferminetan Euskal Herri irratia, zaldi zuritik zuzenean, San Fermintza. Oinez txokoa, takoneran. Gaur atxaldeko 6:30 ipuin bertsotuak. Denok ezagutzen dugun ipuinak bertsoz kontatuak. Atzean, gorputzak dantza eskatzen badizue, ameka terditatik aitzinet, trikidantz taldea. Eta tirriteri DJak. Zaindu, elikatu, maitatu euskara. Jaso izan dugu hainbat. Nafarroa Oinez 2018. Ama bat. Golem Yamaguchi eta Golem Bayona San Ferminekin bat eginez, uztailaren 6tik 14 bitartean gure ateak itxita izanen dira. Golem Morea berriz, San Ferminetako egun guztiak zabalik. Golem Zinemak gora San Fermin! Gora Iruña, aurten ere herri San Ferminak antolatu eta ospatuko ditugu. Herritarrok gure jaien protagonista izan nahi dugu. Auzolanean eta elkarlanean prestatutako egitaraua jaigunean eta Iruña osoan izanen dugu. Horretarako guztion alegina eta babesa beharrezkoa dugu, zure babes ekonomikoa behar dugu. sanferminak.eus, Gora Iruña. Historia miresten dut, gero eraikitzen. Koltsoneria Gorritxon festarekin bat egiten dugu eta uztailaren 6tik 14 gure saltokiak itxita izanen dira. Koltsoneria Gorritxok festa on opa dizue guztiein. Uztailaren 15etik hasita merkealdia, gora San Fermin. Koltsoneria Gorritxo Tafalla 26 eta Tuterako Benjamin 8 Iruñan. Ferminetan, oinez txokoa takoneran. Aurreka helduen dako zaintza zabala gure egunean. Informazio gehiago irubebikoitza.nafarroaoinez.net eta sare sozialetan.
Zatozte unez txokora. Solastu, kantatu, dantzatu. Germanki pastu zara. Nafarroa oinez 2015. Amabortz. San Ferminetan goizeko 11:00 iruretara, bermut bikaina. Kafe Rotxek Euskal Herria irratikoa entzule eta adiskide guztiei, festa on opa die. Kafe Rotx, komedia eskerrika, Iruña. Aizoin sagardotegia, sagardoa eta txupinazkoa. San Ferminetan ere guk egindako sagardoa dastatzeaz gain sagardotegiko menua arrainerrea eta sasoiko jakiak aukeran. Aizoin sagardotegia Iruregaina industrialdea. Aizoin, erreserbak 948-30-31 telefonoan. Gutxi barru eguerdiko ordu batak izanen dira eta sumatzen da dagoeneko eguna bero ondatorrela, dagoeneko hemen jendea abanikoekin eta ari da almoduan freskatzen eta guk hemen jarraitzen dugu zuzenean Euskal Herria irratian eta hurbildu zaigu urrengo gonbidatua ere eta gai berezi batzuen inguruan hitz egitera etorri da. Ander Larunbe, eguerdion. Eguerdion zuei ere. Launika Peñako kidea zara eta egitarau berezia prestatzen duzue. Bai, gure nolabait esateko gure barne egitarauaz aparte, badira ja urte batzuk saiatzen gabiltzala eguerdi ordutegi horretan jarauta kalea bizi berritzen, ez? Hor zazpipeña, lengurtera arte zazpipeña geunden, orain San Ferminetan 8 gaude, sanduzela ikartu baitu hor taberna bat, ere bai, eta gure ideia hori da saiatzea ezartzen zerbait, programazio txiki bat, xume bat, jendea animatzeko, hurbildadin, hori esate dugu, kristalean aterako ditugu poteak, promozio ohikoak ere taberna batzuekin lankidentzan fritoa eta potea 2 euro terdian edo dabil. Beraz gauza erakargarriak. Bai, horrein urte batzuk ikusi genuen ez dakiz orduko arte kalea oso zikin egoten zela eta jarauta zegoela pixkat gaueko antro bihurtua eta besterik ez, eta horrek pena ematen zigun. Eta horrela jarri ginen lanean, hori gure txikitasunetik, baina zerbait ekarpen bat egiteko asmoz, eta ongi doa, Eta dirazteko ere bai nolabait, ez dela bakarrik Peñetako giroa zezenketekin lotu behar, baizketa bestelakoak ere egiten dituzuela. Ez da gutxiagorik, klaro, Peña guztiok badugu urte osoko egitaraua, ez? Gehien bat barnekoa izaten da, baina, kalera ateratzen gara ere gure egunean, eta hori, eta noski Peñak zezenketara joatea, edo ez joatea, baina oso gehiago da, ez? Oraintxe berean izan dugu guk ekitalde txiki bat San Ferminetan gurekin ez daudenak orduitzeko, eta bakoitzak baitu bere gauzak. Eta jarautan batera egin dugu egitarra txiki hau. Goiz gorri, arratz gori du izena, jarauta kalean egin duzuen hori, eta biharko egunarekin hasiko zarete. Hori da, ikusten genuen, 6an Peñok ez dugu egitarra horik egiten, San Fermin egunetik aurrera, gaurtik aurrera, eta 7 normalean oso beteta egoten da dagoeneko, ez da? Beraz 8tik 14 eta gauza batzuk goizean 11etatik 10etatik aurrera, adibidez nik azpimarratuko nuke hor ostegunean 10etatik aurrera Santana plazatxoan egomen direla puzgarriak aurrendako, eta gero 11 eta 4 zezen kartuizko zezen horiek. Orduan hori izan daiteke ere, parrato bat betetzeko gurasoek aurrekin, eta adin guztietarako ekimena dituzu, musika ere izan dituzuelako, kontzertuak. Hortan saiatzen gara, gau partean gehiago Gora Iruñak tabernak programatu ditu kontzertuak, gehiago gaztetxoendako bideraturik, baina gero, beste gauzatxo batzuk, ez? Kantzariak eta ere antolatu. Eta 11etakoak, eta orduan hori da agertzea eta galdetzea. Hori da, horietan izin emateko, egun horretan agertzearekin, edo aurretik ere eman daiteke izena, edo... Nik uste dut hori nahiko grafikoa dela, agertu, animatu, egin lagun batzuk eta batzuk. Bai. Bestela adibidez, karikaturena, ere ostegunean, bederatzen, ordu batan, Asizko eta konpainia egongo dira hor,
Eta horre, bueno, ez borondateak obratzen dela, eta soie gero bideratzen diegu euskalgintzari, ikari, kasu honetan. Aurten korrikarekin bat egin dugu peina bezala, eta parte hau ikarentzat doa. Eta nik azpimarratu nahiko nukena da, 10:00 eguerdiko ordu batan, izanen dugula bertso balkoia. Bai, zu egona zara, ezta? Bai, ja, bueno, tradizio bihurtzen ari da, ohitura. Eta aurten egongo dira Jon Maia, Julio Soto, eta honintzan beita, hor balkoietatik. Hombre, bai, egitekotan saiatu behar da, ongi egiten, bai. Eta hori, bitxia da, ez kaletik zaude, ez da gauza serio bat, hola denak adi ez. Eta hor, launika peina inguruan, hor jarauta 42, Santana plazara sarrera hortan, hor balkoi horietan egon indera, ez da zaila aurkitzen, begiratu gora eta hori ikusiko dituzue bertsolariak. Eta animatu zaitezte etortzen, eta zuen ekarpena ere egiten, eta azkenen Sanferminetan jendeak ematen duena da, ez? Bai, hori da, jendea joaten den tokietara, sortzen den giro hori da Sanferminetako gakoa. Hori da. Beraz, zure proposamena hori izan litzateke? Hori litzateke nire proposamena. Eta zuk ere hori eginen duzu eta zer gehiago, Sanferminetan. Zerekin da falta, Sanfermin batzuetan. Denetik, bueno, aurten zezenetara joanen ez, baina gutxiago, ez dute bat baina gutxiago, gaur bertan adibidez bai. Geratuko nez, segurazki, zu artifiziale gabe, alaba txikiegia da, eta beldurra dio txipinazo hori berari. Soinuarekin da. Hori gabe, eta bestela erraldoi pila bat, bai, aurrarekin erraldoiak... Erraldoi eta buronek baltzatik atzutik, Bai, pila eguneko. Pasaki, Ander, larume, mi esker zure proposamena batik, eta pasako gara zarautatik. Bai, pasaz daitezte eta disfrutatu. Mi esker. Jaiz hori ontsuak. Bai, berdin. Sanferminetan Euskal Herri irratia 12:00 ordubietara zaldi zuritik zuzenean Sanfermintza. Euskal Herria irratia, Euskaldunon irratia. Oraintxe txanda hartuta Iruñeko irrintzi dorretik ordu bata eta 4 minutu direnean. Uztailak 7, Sanfermin eguna eta Sanfermin festetako egun nagusia Euskal Herri irratiaren sintonian zaude, FMko 91.4 eta Euskal Herri irratia.eus eta informazio nagusia 11 zauritu izan direla, horietako 3 adarrez joak, Sanferminetako lehen entzierroa 3 hitzetan laburtzeko bizia azkarra eta arriskutsua izan da gaurko entzierroa. Esan bezala, erietxera, eraman behar izan dituzte 11 korrikalari, Jandila ganadutegiko zezenek 2 minutu eta 23 segunduan egin dute ibilbidean. Eta urtengo festetan beraz, hori lehenengo entzierroa, 3 zezen beltz, eta beste 3 gaztain kolorekoak izan dira gaurkoan. Hasieratik Santo Domingo aldapan, ziztu bizian joan dira 4 zezen saldoaren buruan, 3 idiekin batera, beste 2 zezen atzerago gelditu dira, baino ez oso urruti, eta udaletxe plazatik dira gero. Estafeta kalean zer luzatu eginda saldoa eta hor aukera izan dute korrikalariek adarren artean sartzeko. Entzierro polita izan da gaurkoa, etzegoelako
oi bezain besteko jendetza, gaur gainera, esan bezala, jende gehiegi etzegoen lasterrean. Eta beraz gozatzeko aukera izan dute zezen-zaleek. Horren aurretik, entzierroren aurretik, Joseba Ziron alkateak entzierroren ibilbide osoa egin du goitik bera, eta lehenaldi honetan esan du garbik eta zerbitzuetako langileek eta udaltzainek egiten duten lana haundia dela, eta horri esker entzierroak bere bidea modu txukun batean egiten duela. Eta dagoeneko zezen plazan dira, eta gaur lehen zezenketa eginen da, arratsaldeko 6:30 aurrera, eta bertan Joseba Ziron alkatea izanen da presidente eta toreatzaileak Juan Jose Padilla, Pepe Moral eta Alberto López Simón batzuk hitzaletik ikusiko dute korrida hau, zezenketa hau, eta beste zenbaitek bestelako armailetatik, ezta? Aurrean dutela eguzkia, eta eguzkia aipatzen ari garela, 27 graduko temperatura daukagu Iruñean, eta termometroak gora eta gora eginen du gaur, atzoko oso antzekoaren eguna izanen dugu, naiz eta arratsalderako, gauerako, iluntzerako badirudien iparra agertu eta termometroak apur batean arindu eginen direla. Bestelako izen propio bat gaur Nagore Lafaje, eta ari omenaldia egin zioten pasaden asteburuan, eta Nagore Lafaje Irungo gaztearen hilketaren 7. urteurrena betetzen den egun honetan, instituzioek, Nafarroako instituzio erakunde nagusiek ura izan dute gogoan. Gaur esan bezala Jose Diego Illanesek Lafaje hil zueneko urtemuga betetzen da, eta urteotan herritarren babesa jaso duela adierazi du bere amak eta bere familiak, eta gaur bertan udaletxea eta parlamentua lilaz argiztatuko dituzte Lafajeren omenez, eta horregatik ere eskerrak eman ditu Casasolak Lafaje zenaren amak gai honengatik gauza asko egitea espero duela. Gehiago ere, gaur goizetik Aldezarreko karriketan prozesioa San Fermin egunean beste adierazpen nagusi bat egitarauan, eta batetu bestera ibiltzen da, santua bizkar gainean daukatela, eta amaitu gabe da oraindik, baino bere bidetik egin du bidea, eta ez da inongo gertakizun okerrik izan gaur goizean. Bestelakoak ere, eta okerragoak eta ilunagoak, bai, 22 urteko gazte bat hiltzen atzo eguerdian Magdalenako Zaldainetan, Ekuadorren jaioa, eta arrotsapeko zen Carlos Marcedo Díaz, itota hiltzen atzo, lagunekin errekan bainua hartzen ari zela, eguerdiko ordu batak laurden gutxi aldera, gertatu zen ez beharra, Carlos Marcelo Díaz ari zen lagunekin uretan, jostetan, beste gazte asko bezala, eta Zaldainen parean dagoen 4 metroko sakonera duen urputzu batean sartu zen, zuaitz batetik, zintzilik dagoen soka batetik bota zen gaztea, 2 aldiz uretara, baina bigarren aldian azalera atera ezin eta laguntza eske hasi ziren, eta minutu gutxiren buruan bertara hurbildu ziren udaltzainak, anbulantzia bat eta Kordobilako parkeko suhiltzaileak putzuan ondoratuta zegoen gorputza atera eta berpitzteko saiakerak egin arren, ordu biak aldera hiltzen esan dugun bezalaxe Carlos Marcelo Díaz. Hauexek beraz gertaera ilunak atzo, eta gogoratu dezagun gaur ere 11 zauritu izan direla entzierroan, horietako 3 adarrez joak, eta haien datuak ere jaso ditugu, adarrez zaurituak izan direnak 3 gizaseme izan dira, 38 urteko estatu batuarra,
eta Santo Domingon eskuineko besapetik sartu dio adarra zezenak. Kaliforniako 27 urteko gaztea, zauritutako bestea, adarraren eraginez, merkaderezen jaso du gerrontzian zauria, eta 30 urtekoa azkena, adarrez zauria hartu duena, Britainia handikoa da, eta telefonikan hartu du min, oinaren goikaldean, hauetaz gain, esan bezala, badira kolpe eta urradurak hartu dituzten beste 8 korrikalari erietxean, estafetan 25 urteko Arizonako Amerikarrak aurpegian hartu du mina, eta 35 urteko madrildar batek sorbaldan lokaduran izan du zauria. Udaletxeko plazan, 57 urteko gipuzkoar batek kolpe bat hartu du izterrean, eta Estatu Batuetako 21 urteko gazte batek aurpegian. Bestalde, 22 urteko Alfaro herriko korrikalari batek buruan hartu du kolpe harina, telefonikan, eta beraz, zauritu asko orotara, 15 alditan, izan dira Jandila ganadutegiko zezenak gurean, San Ferminetan, eta larogeian, 1980 izan zuen lehen aldia, eta geroztik urtero etorri izan da Iruñera, denera 27 korrikalari adarrez zauritu dituzte Jandilek, duela 7 urte, gogoratu dezagun Jandila batek hil egin zuela Daniel Gemeno, duela 7 urte, entzierroan korrika zegoela. Hauexek eta beste hainbat kontu, eta segidan gaurko egitaragoari errepaso bat emanen diogu gainetik bada ere. Esan dugun bezalaxe, oraindik ere prozesio egiten ari da, karriketan, eta aurreratu dugun bezalaxe, zezenketa izanen da arratsaldean zehar, eta musikaz gozatzeko parada, noski, Jazz Fermin, Sarasate pasealekuan, David Hooper eta The Silver Bugs taldeak izanen dira, su artifizialak noski 11:00 aurrera, eta konexioa zaldi zurira. Ordu batak eta 14 minutu direnean. San Ferminetan Euskal Herri irratia 12:00 ordu bietara zaldi zuritik zuzenean San Fermintza. Oinez txokoa, takoneran. Gaur atxaldeko 6:00 ipuin bertsotuak. Denok ezagutzen dugun ipuinak bertsoz kontatuak. Atzean, gorputzak dantza eskatzen badizue, 11:00 aitzinet, trikida atirriteri DJak. Zainu, elikatu, maitat euskara. Jaso izan dugu hainbat. Nafarroa Oinez 2018. 11, Euskaraz bizi nahi du. Iepa, Mari Jose, nora zoaz? Zaldiko maldikora. Abai, zer dago bazaldikon? Giro zoragarria eta euskalduna. Abai, eta jatekorik ematen aldute? Bai, bokata bikainak egiten dituzte. Eta mojito espeziala. Gainera, euskara laguntzen dugu. Haizu, komenzitu nauzu. San Ferminetan, zatozaldikora kampion euskaltegikoi bizita egitera. Gora Iruña, aurten ere herri San Ferminak antolatu eta ospatuko ditugu. Herritarrok gure jaien protagonista izan nahi dugu. Auzolanean eta elkarlanean prestatutako egitaraua jaigunean eta Iruña osoan izanen dugu. Horretarako guztion alegina eta babesa beharrezkoa dugu, zure babes ekonomikoa behar dugu. sanferminak.eus, Gora Iruña. Iradak ere, historia miresten du, gero eraikitzen. Iruñetik gertu eta eskualde zeharo euskaldunean, Maizpide, Lazkaoko euskaltegi barnetegia.
Uda honetan euskaraz bizi giro lasai eta atseginean. Uda euskara bizian. Maizpide euskaltegi barnetegia. Urte askotako ibilbidea eta ongi merezitako izena. Eska ezazu informazio gehiago, 943-888-942 zenbakian. Eta errepara ikastaroen prezioei. Maizpide euskaltegi barnetegia Lazkao. Euskara bizi. Aski izan nahi baduzu, ongi entzun ezazu Euskal Herri Irratia, bakarrik bizitzan da behin. Izadi telebista, kapiztu irratia, goza alaketaren Sanferminak, prestatu dantzatzeko. Hementxe gaude Sanfermintzan, zaldi zurian ordu bat eta 16 minutu ditugu, eta egunero entzunen dugu gure tarte honetan bai adarkada bat eta bai karabinagre bat, eta gaurko karabinagre Aitor Etxarte dugu, beraz aurrera jarraitu baino lehen. Karabinagre entzunen dugu, Aitor Etxarte, eguerdion. Eguerdion lagunok, hemendik urte batzetara, norbaitek galdetuko du nola onar genezake egoera ura. Zergatik ezen lehenago aldatu? Non ziren mundu berriak aldarrekatzen zituztenak? Sanferminak bukatu dira. Hiri txiki baten jai eredu tradizionala kolapsatu eginda. Eztabaida ez da txunak jaurtiko duen edo ikurrinarekin zer egin. Iruñeko udako jaiak hilzorian dira, eta hobe guk geuk eztabaidari hasiera ematen badiogu. Jaiak ez dira egoera neutroak. Sexua, klasea, kultura, adinaren ezberdintasunak josten dituzte. Enzierroa, zezenketak, profesio edo dantzaldiak, tabernetako musika, txarangen txunda, alkolaren nagusitasuna, sexo erasoak, euskaldunon egonezina, zarata edo ondakinen erakustaldi erraldoia, gai politikoak dira. Jaien ari nagusietatik tiraka hasita, eztabaidak duen tamaina zoar gaitezke. Nola itzuli alde zaharreko bizilagunei jaia bizitzeko gogoa? Zer egin astebururo Sanferminen sindromenpean hiri zaharra itotzen denean? Zer egin egun horietako milaka bizilagun oihartzuna? Zein lotura sortu hauzeko jaiekin? Noiz arte blindatuko dira eziz eta gordinaz, parkeak, atariak, kaleak. Zer egin simbolismo eta praktika onartezinak dituen enzierro edo zezenketekin. Nola askatu jaiak Eliza Katolikoaren menpekotasunetik. Zer aldatu txiki, zahar edo gaixo direnak jaien protagonista izateko. Nola bukatu egunez eta gauez kolonizazio biziezina sortzen duten hijo, giri edo babosoekin. Nola gainditu jaien ortodoxiaren profeta profesional eta amateurrak. Noiz arte jantziko dugu jaien uniformea. Zergatik onartu gozamenaren eta alaitasunaren obligazioa. Noiz arte isilarraziko dira eredu basati honen aurka direnak. Nola jarriko zaio muga gero eta indarra handioa duen ostalaritza mafiosoari. Noiz banatuko ditugu jai honek sortzen dituen irabazi ekonomiko erraldoiak. Hau da, noren esku dago hiriko jaien nortasuna definitzea? Zer dugu esaterik tradizionalistak ez garenok. David Harveyek, eta hau da bigarren aldia aurten bere aitu bat erabiltzen dudala, hiriarituko eskubidea aipatzen du eta hitzetik horrela dio. Sortu nahi dugun hiriaren eztabaida bat dator nahi ditugun giza harremanekin, naturarekiko loturekin, bizitankerekin, teknologiarekin eta balore estetikoekin. Hiriarekiko eskubidea ez datza eskaintzen dituen baliabideen norbanakoaren jabetza. Hori baino lehenago, gu geu, hiria aldatzen dugun bitartean, aldatzeko eskubidea datza. Beraz, eskubide komuna da hirian diren prozesuetan botere kolektiboen parte hartzea. Izan ongi lagunok.
Bueno, horixe gure lehenengo karabinagre, Aitor Etxarte izan dugu bere iritzia ematen. Karabinagre benetakoa hor izanen da, erraldoien konpartxarekin batera, zakigu udaletxeko plazan edo. Guk gonbidatu berezia dugu orain, udaletxetik bertatik etorri delako, eta EH Bilduko kidea eta Iruñeko alkate ordea izendatu dutelako, duela egun gutxi. Patri Perales, eguerdion. Eguerdion, mila esker gonbidatzagatik. Bueno, alkate orde izendatu zintuztenetik, egun gutxi pasa dira esan dugunez, eta lehen ekimenen artean Sanferminak izan dira, nola bizi dituzue azken egun hauek? Bueno, aste hau egia izan da, nahiko gogorra, ez? Antolakuntzari dagokionez, egia esan behar da, gehiena zegoela antolatua, adibidez, programa, ez? Programa ia kontzertu gehienak zeuden lotuak, edo guztiak, zango nukenik, baina gero, bai aldatu nahi genituzte hainbat kontu, eta, hortan ibili gara, adibidez, programan agertzen ziren argazkiak, emakume bat bakarrik agertzen zelako, eta, gure ustez, aste honetan saiatu izan gara, herritarrei ez protagonismoa ematen, eta adibidez hori ikusi genuen udaletxean gonbidatuen artean izan da lehendabiziko aldia udalak eragile sozialak gonbidatzen ditula, kriston giroa egon zen atzo, oso garria eta unkigarria, niretzat unkigarria, aurten bai aldatu zaigu, azkenean antolakuntzari dagokionez, orain guri tokatzen zaigu ardura hori, edo ez, guk ondo ateratzea nahi genuen, eta urduritasun punto batekin ere bizi genuen, ez, lehen da biziko eguna. Zu berez, Sanfermin zalea zara? Naiz, baina izan du denetarik ere, batzutan ere nik tabernetan ere lan egin dut, eta ikasten nuenean, eta onartu behar da langileen dako oso gogorra da, eta bai tabernarien dako, jende askoren dako, zuen dako ere bai, eta zuek badakizu ere ez, egunero hemen egotea, eta zuei eskerrez, ateratzen dira jai polita hauek, eta batzutan ere hemendik alde egiteko beharra ere izan dut. Baina, egia esan da urten bai geratutan eitzen mendikan, eta badu gogoa disfrutatzeko eta jendearekin egoteko da. Eta atzoko egunari begiratuta, gauza asko nabarmendu ditazkegu, baina ezin dugu albo batean utzi ikurrina balkoian izatearen afera hori, eta galdetu behar dizuguna da, alkateak esan zuela aurretik ikusten genuen horre egon behar zela, baina duintasun osoz, eta gure ustez jarrita, ondo jarrita egon behar zela, eta badakigu aukera hau zegoela, eta da aukera legala, hau da Euskal Erkidegoko ordezkariak gonbidatzea, eta noski gonbidatu genitu, oso pozik eta oso ilusionatuak etorri ziren, gurekin konpartitzerak inozizuak, eta bereziki bazekitelako ze garrantzia zuen guretzako ikurrina egotea. Badakigu orain arte guk aumentatu izan duguna da, ez dugula aplikatuko orain arte upenek aplikatutako politika baztertzailea, gure ustez atzo sensibilitate guztiak jarri ziren balkoian, eta espero dugu hemendik aurrera hola izatea. Greziari ere keinu duen. Bai, izan zen berri ona, oso pozgarria guretzako igandean, eta iruditu zitzaigun ere, keinu bat Greziarekiko elkartasuna ere adierazi behar genula, itxaropen puntu bat da ere Europan, eta bakoitzak, herri bakoitzak izan behar duela erabakitzeko eskubidea, gu horren alde gaude ere, eta Greziarekin ere egonen gara. Ikurrinaren aferera bueltatuta, UPN-PSN eta PP lehen minutuetatik kesu agertu ziren, kritiko, balkoira ateratzen dutelako edo aterazelako ikurrina hori, eta salaketa bat ere jarri du Espainiako ordezkariak Nafarroan. Bai, badirudi ala izan dela, jarri dute, baina guk esaten dugu, egun hauetan edo oraintze bertan esan dudana,
guk politika baztertzailea ez dugu egin, eta beraiek badakite ez, lege hori ez, indarrean jarri zenean, hasieratik bazekiten zelburu zeukan, eta helburu zehatz batekin egin zuten bakarrik. Ikurrina hainbat udaletxetik ez, kentzea horretarako egin zen, eta beraiek badakite hori ez dela Nafarroan dagoen sensibilitatea, lege hori egin zen bakarrik ez, Nafarroko sensibilitate bat ukatzeko edo estaltzeko, eta guk ez dugu politika hori aplikatuko, badakigu anitza dela, oso aberatsa, sensibilitate piloa daudela Nafarroan, eta guk defendatuko ditugu guztiak, baina ikurrinarena ere bai. Atzo gure lankideekin izan zinen Txupinazoaren unean, eta esan zenien etzela bakarrik EH Bilduren erabaki bat izan. Ez, gu kontrastatu genuen guztiekin, tokiko gobernuan dauden guztiekin, Arantzadi, Ezkerra eta Geroa Bairekin, eta, bueno, guztiek ikusten zuten horre egon behar zela, eta gaur adibidez egunkarian agertu den bezala, Arantzadik ere ikusten zuen hori, da Nafarroko sensibilitate bat, Ezkerrak ere bai Geroa Baik ikusten zuen, agian legea aldatu arte ez zela ezer egin behar, baina gure ustez lege hori badakigu ez dela bat ere justua, eta bagenekien zegoela modu bat jarri alizateko, jarri genuen moduan, eta erabaki genuen jartzea. Hori atzoko egunari begiratuta, gaurko egunari orain prozesioa izaten ari da, Aldezarrean barnariko dira, eta zu ez zaudean. Bai, ni ez nagoan, eta esan nahi dut ere, Maider Beloki ere ez dela joango. Guk orain dela 3 urte sortun eztabaida sortu genuen, eta erabaki genuen eman behar direla pausoak, badakigu ez, prozesioa, eta kasu honetan prozesio honek baduela ere izaera, edo batzuk ikusten diotela izaera kulturala, baina gure ustez bai dela erlijiosoa, eta momentuz, eta ikusi genuen instituzioa eta erlijioa ez, bereiztu behar direla, eta erabaki genuen ez joatea. Errespetagarria dira erlijio guztiak, baina gure ustez pausoak eman behar direla, eta ni pertsonalki erabaki nun ez joatea. Iruditzen zait, han ez dudala egon behar. Udarak ofizialki parte hartzen dudalakoetan, uste duzu laikotasun hori mantentze aldera, entorkizunean bereiztu egin beharko liratekela bi gauzak? Noski, eta adibidez aurten hainbat mozioa aurkeztu ditugun udaletzean, laikotasunaren aldeko pausoak ez emateko, eta bai iruditzen zait kasu hontan ere pauso gehiago eman beharko direla, eta pizkanaka egingo dugu, baina bada momentua ere ez, bereizteko gauza bat eta bestea, eta hori da, laikotasunaren alde gaude EH Bildun, eta konpromiso hori hartu genuen, eta jarraituko dugu pausoak egiten. Eta gainera, kritika askore sortu dira, izan ere prozesio horretan udal taldeko kideak zinegotziak eta traje berezi batez doaz, eta traje hori ere garestia da. Zinegotzi batzuk, besteak beste Izquierda Ezkerrako Edurneginok ez du egina traje hori. Bai, gure kasuan egia da badela dirua, eta guk erabaki genuna zen hori, traje horiek ez mantentzea eta geratzea udaletzean, ez? Esan nahi dut adibidez, nik dudan trajea da Arantzak zeukana, eta Maiderrek izango duena da ebak erabili zuena. Hau da, guk trajeak ez ditugu etxera eramango, hor daude, erabaki genuen udaletzean ustea, eta beharra baldin badago, edo momentu batean erabili behar baldin badira, erabili ditzatela hortikan. Gaur bigarren eguna, hemendik aurrera zein asmo duzu Sanferminetarako? Hemendik ibiliko gara, eta ikusten giroa, eta bertzen moduz dagoen dena, eta disfrutatzen, saiatuko gara disfrutatzen bero honekin, ikuste du dagoela kriston giro polita, kalean, jendea oso ilusionatua, bereziki aldaketarekin, eta bai, azpimarratuko nuke ze giro polita egon zen atzo plazan, eta
ez da UPNek esaten zuna, normaltasuna, postasuna eta kriston ilusioa. Bai, aipatu nahi dut adibidez, bai gertatu zena Arga ibaian, zoritzarrez atzo izan ez zen egun perfektua, badakizue pertsona bat hil zen ibaian, eta familiari larazi nahi diogu bezarkada bero bat. Mi esker Patricia Perales, urbiltzeagatik, oraindik jaiagun asko dituzko horretik, eta gonbidatuko dizugu, datozen gonbidatuak etorri direlako akordeoiarekin eta txistuarekin, beraz hemen ere izango dugu gure Vale, mila esker gonbidatzeagatik, zoi ondo pasa. Sanferminetan Euskal Herri irratia 12:00 ordu-bietara zaldi zuritik zuzenean Sanfermintza. Sanferminetan Euskal Herri irratia 12:00 ordu. Iruñetik gertu eta eskualde zehar euskaldunean, Maizpide, Lazkaoko euskaltegi barnetegia. Uda honetan euskaraz bizi, giro lasai eta atseginean. Uda euskara bizian. Maizpide euskaltegi barnetegia. Urte askotako ibilbidea eta ongi merezitako izena. Eska ezazu informazio gehiago, 943-889-902 zenbakian. Eta errepara ikastaroen prezioei. Maizpide, euskaltegi barnetegia, Lazkao. Euskara bizi. Karrikiri euskaldendan Sanfermina prestatzen ari gara. Kamiseta eta polo txuria, guztiontzako galtza txuriak, zapiak eta gerrikoak. Karrikiri euskaldendan Sanfermina prestatzen ari gara, eta eskuratu Jose Mil Bidadorren omenez egin dugun pastoralaren zapia. Karrikiri euskaldenda Sanferminek biluzi garrapa ezaitzaten. Koltsoneria Gorritxon festarekin bat egiten dugu eta uztailaren 6-tik 14 gure saltokiak itxita izanen dira. Koltsoneria Gorritxok festa on opa dizue guztiei. Uztailaren 15-tik hasita merkealdia, gora Sanfermin. Koltsoneria Gorritxo Tafalla 26 eta Tuterako Benjamin 8 Iruñan. Eraso matxistaren bat ikusten baduzu, nolanahikoa dela ere, ez zaitez zu ere erasoan hasi, eta ez egin ez ikusi. Erantzun, arbuiatu eta lagundu. Festetan, denak ez du balio. Eraso sexistarik gabeko jaien alde. Ayuntamiento de Pamplona, Iruñeko udala. Aratzeko zikoa zerritarra, Iruñako festetara, jatorrena den Sanfermin peña, konbidatu bertara. Eta aurrena jarraitzen dugu zaldi zuriko terraza honetatik, jendiz gainezka dagoen terraza honetatik, eta orain musika zuzenean izanen dugu, eta hemen gure artean Ismael Jagüe musikaria, aspaldiko laguna. Aupa, eguerdion. Eta gero bestalde, Xavier Olazabal, eguerdion. Baita zoi ere, eguerdion. Eguerdion, bera ikusten duzuen bezala, telebistaz ikusten ari zaretenak, akordio jakin, eta Ismael Jagüe hortxe dugu, txistua eta panderoarekin. Dambolinarekin hori da. Panderoa oraindik ez duzu jotzen, ezta? Nola? Panderoa. Panderoa gaur ez dut ekarri. Gaur ez duzu ekarri, baina jotzen duzu ere. Bueno, ez da zaila. Tarteka. Bai. Ederki, zuek hemen Sanferminetan ibiliko zarete jotzen handa hemen ez dakizen olako planatita batean, Xavier, nondik nora ibiliko zaren? Ni gehien bat txistularien alardean sartuan abil, bai organizazio lanetan eta prestakuntza lan guzi horietan, eta hori dela eta aste guztian zehar landalan hariko naiz, bai igandean jotzen, baina hortaz gainera hemen zuekin ere berriz izango naiz amarrean, eta olaixeko gauzak egin eta egin, beste komunikabide batzuekin ere bai, orduan JJ. Osongi, JJ, eta Ismael, ze plana? Ni lasaiago aurten, olako konpromesu txiki batzuk, ez? Bihar dantzari batzuekin, hor Gora Iruñako gunean,
Etzi Zeintzuriaren kofradiarekin kale jira bat egingo dugu zenbait elkarteetatik, hola, pizka jo eta pizka jan, horrela tartekatuz. Eta gero ja, oporretan pizkatea freskatzen garen. Oso ongi, merezita gainera. Zer jo behar diguzue orain zuzenean? Nire repertorioan da nire asko gustatzen zaidan baltz bat joko dugu. Politia dela iruditzen zaigu eta horregatik dut aukeratu. Beraz, dantza egiteko aukera izanen dugu? Lekurik badago hemen nahikoa, baina askorik ez dago. Agarrau, ongi hori da, ongi berotzeko. Otakentzeko. Prest baldin bazaudete nahi duzuenean, aurrera. Batería baja. Ederra, jo digutena, hemen Xabier Olazabal eta Ismael Jago izan ditugu. Xabier, 10ean berriz izanen zaitugu hemen. Bai gustora zuek hartzen banauze. Bai, jakina, nola ez, eskerrik asko eta 10 arte. Eta Ismael, eskerrik asko. Eta behar bada gero joterarekin, gero saiatuko gara beste zerbait egiten. Hori improvisatu izan da. Bai, improvisatu izanen da. Hori ala izan da eta... Hori da, bestela, mila eskera unitz eta ongi pasa. San Ferminetan, Euskal Herria Irratia, 12etatik ordubietara, Zaldizuritik zuzenean, San Fermintza.
Eta musika zuzenean entzun eta gero bestelakoetara joko dugu eta bitxikeriak edo, bueno, bitxikeria baino historian topatu ditugun dokumentazio lanak ere izanen ditugu protagonista, izan ere historialari bat hurbildu zaigu, Roldan Jimeno, eguerdion. Eguerdion. Zakit ja, arratsaldean esan behar dugun, eguzkiak ere harrapatu gaitu. Hala da, hemen. Orain arte itzalpean geunde, baino orain ja eguzkitan. Roldan, historialaria zara eta San Ferminen inguruan ikertu duzu, okerrez banago 2003an datu kurioso bat, horrela esanen dugu topatu zenuen. San Ferminen omenezko jaiak dira hauek, baina San Fermin ez omen zen existitu. Bai, hala da, nik tesia egin nuenean, doktorego tesia egin nuenean, gauza hauek ikertu nituen, dagoeneko nire aitak ja hau deskubritu zuen, ez da nire deskubrimendua, ez da gutxiago ere, baina deskubrimendu hori 70. hamarkadan egintzela, baina nik horri heldu nion eta Amiensera joan nintzen, tradizio handik etortzen baitzaigu eta ikerketa horretan murgildu nintzen gehiago eta hori nire aitak egin zuena zabaldu nuen eta gainera nire oso politaz eta nire ikerketa arkeologikoak egin zituzten, iturri gehiago zeuden eta egia esan da San Fermin ez zen existitu. Berez, asmakizun bada? Bai, han Amiensen asmatu zuten eta hemen Nafarrora asmakizun hori 12. mendean etorri zitzaigun, lehenagotik ez. Eta orduan San Ferminen omenezko jaiak zergatik ospatzen dira edo nola? Jai hauek beti, edozein lekuko jaiak bezala zaindu patroi baten omenezkoak jaiak dira eta Iruñeko patroia betidanik behintzat 11. mendetik aurrera San Saturnino izan zen, Jaundone Saturdi, eta aurretik, hiriko patroia ere nolait esateko Ama Virginia, ez? Santa Maria horri eskinita baitago katedrala. Baina, gertatzen dena da, hemengo apezpikua enteratzen dela han Amiensen gurtzen ari direla ustezko Iruñeko lehen apezpikua zena, eta orduan erlikia batek hartzen du ona, eta gutxika lehenengo katedralean eta gero kultu hori zabaltzen da Navarreri osora eta gero ja 15. mendean eramaten dute San Lorentzora, ez orain dagoen noski eraikina hori barrokoa baita, eta orduan hor ja gutxika hiri osora eta Nafarro osora, ez? Baina oso esanguratsua da San Ferminek adibidez Iruñan ez daukala eliza berezi bat, Arrosadian egiten diotena eliza arte, hain zuzen ere 20. mendearen erdialdean, ez? Orduan, hola zabaldu egin zen, lehenengo jaia, San Ferminen jaia urrian zen, baina 16. mendean uda dela eta aurreratu egin zuten, eta ordundik ja uztailaren 7. Eta dokumentazio hori non topatu duzu ez motetako? Dokumentazio alde batetik San Fermin eta San Saturninoren inguruko aktak, ez, edo biografiak esango genizkion gaur egun. Orduan, azterketa kritiko bat eginez, ondorioztatzen ez zegoela hemen, ez? Eta gero gainera, ona Nafarrora Amienseko hagiografia edo bizitza etortzen zaigu, baina han kokatu egin zuten San Fermin 3. mendean, nahiko, zentzurretan nahiko zuzenaz, eta kristautasuna hemen Nafarroan 3. mendean sartu zen. Baina hemen ona etorri zenean, tradizio hori nahiko, ezakita bolengo gutxikoa zenez, eta esan zuten, aurreratuko dugu, aldatuko dugu kondaira, eta orduan lehenengo mendean kokatu zuten, eta gainera esan zuten San Saturnino Jesukristo berak batailatu egin zuela. Barkatu San Juan Bautistak batailatu zuela Jesukristo bezala. Orduan, nolabait esateko, San Saturnino eta Jesukristo anaiak izango lirateke batailoan, eta beraz, San Fermin, San Saturninok San Fermin batailatzen badu, San Fermin hemengo tradizioaren arabera nolabaiteko ez dakit Jesukristoren iloba edo lako zerbait, ez? Orduan hartu behar dituzu testu guztiak, konpara
separatu, bere kronologian kokatu, eta bar, ez? Eta hortaz gain, gero ere ikusi nola izan zen kristautasunaren sorrera Baskoien lurraldean, hori da nik tesian egin nuena, eta gero noski ere arkeologiak ematen duena, ez? Kasu horretan Amienseko arkeologiak, eta bueno, hor bai argi eta garbi ikusi zela, ez zeukala inolako ezankaz bururik, eta gero gainera kondairara joaten bazara oso kondaira arrunta da, errepikatzen da hainbat lekutan kondaira berbera Europa osotik, eta bueno, ez da oso originala. Bueno, hori beraz, historiari dagokionez eta kondairari dagokionez, Roldan Jimenak nola pasatzen ditu San Ferminak? Bueno, atzo nahiko mugitua, noski, uztailaren 6 guztiak bezala, lagunekin eta goizean goiztik, eta, bueno, parranda sutsua eta, bueno, ja gorputzak iraundu arte, atzo egia esan da gasolina bukatu zen, ja, gaueko 11etarako egin zuen egunarekin, baina, bueno, bai, eta gero ja, hemendik aurrera umeekin tokatzen duna, erraldoiak eta olakoak, eta ona etorri beharra noski klasiko hau egiteko. Bai, eta guk eskertzen ditugu. Orain dena den utziko dizugu Rabak eta buka ditzazun. Bi esker onaino hurbiltzegatik eta, bueno, historia hori kontatzegatik. Songi, eskerrik asko zuei. Ongi pasa datu zen egunak ere. Berdin, agur. Madina tiene 5 jornadas. San Ferminetan, Euskal Herria Irratia, 12etatik ordubietara, Zaldizuritik, zuzenean, San Fermintza. Tiene otra jornada más... Rano elkartean, paregabeko gosariak, bazkariak eta afariak. Erreserbak, 948, 22 telefono zenbakian. Carmen Karrikako herriko taberna eta Rano elkartea. Jaia eta borroka, elkartasunez. Festa on! Cambio, si diversión, estás buscando ver a mi Ordubiak 10 gutxi dira laster, eta guk hemen segiten dugu Zaldizuritik zuzenean, eta orain alboan dugu Edoi Etxarte, eguerdion. Eguerdion. Bueno, zu katakraketik zato zuzenan, ez dakit atzoko egunarekin lana egitea tokatu zitzaizun edo ez? Bai, gaueko txandan egon ginen, arratsaldean hasi eta gauen bukatzen zen txanda horretan, eta oso giro polita egia esan. Jende asko? Bai, bereziki gauerdira arte,
jende asko egon zen, hor eduki genuen dantza maratoia, 10:00 ostean, eta ezakizen bat orduz egon zen hor DJ Reimi musika jartzen, eta oso giro polita. Ordu txikitan orduan jende gutxiago? Edo joan etorriak ziren gehiago? Bai, jende gutxixeago. Gauerdira arte egon zen horrela jende asko, eta multzo handiak, adin guztietako jendea dantzan eta, baina gero ja gauerdian desente jetxi zen eta ordu batetik aurrera ja gutxixeago. Zuenean dena den, egunerokotasunean, San Ferminaen aurretik eta ostean, liburuak dira protagonista, besten artean. Ez dakit San Ferminetan ote duten kabidarik? Bai, hain zuzen ere atzo eta gaur ez, baina bihartik aurrera, 10:00 ordu bitara, liburu dena zabalik. Zabalik izanen da. Bai. Eta, ez dakit aurten, iaz ere aukera hori eskin izan dut? Ez, iaz itxi genuen eta nolabait esatearren bunker bat bihurtu genuen liburu den da, eta aurten pentsatu dugu, badirela gauzak hobe direnak aldatzen ez badira, ez? Eta orduan pixka bat zugo esango aldaketaren kontra, baina gauza batzuk mantentzearen aldeko apustu egin dugu, eta antzera baita ere, sukaldean eskaintzen ditugun produktuetan. Hori jada iaz gertatu zen, eta da, oroar banatzaile bera dauzkagula, sukaldean lantzeko modu bera dauzkagula, moldatuta dago eskaintza, egunero dauzkagulako tartekoak, hamburgerrak hauetan, eta eguerdietan menuak, eta menuak oparoa dira, gehiago dira, lorun batetan ematen ditugun menu luze hoien modukoak, baina jaigirokoak, baina bestela, oroar urtean zehar eskaintzen dugun. Eta beraz, jateko zein aukera, esan nahi duzet? Diren eskaintza asko, piperrak, entzaladak alakoak, gerora denetari karagia, arraina, barazkiak. Postre berezia. Bai, alakoak. Ardo ekologikoa. Ardo ekologikoa, gainera gure etiketarekin egina, Valdemonton etxeak inbeste ardo eskatzen genion, ez eskaini zigun gure etiketa jartzea, eta beraz katakraken etiketarekin. Eta, nobedaden artean daukagunetako bat garagardoa. Garagardoa ekoiztu dugu, sesma upategian egin dugu, baina guk nahi genuen moduan, eta bertan egon dira Trisketa eta German alako lanetan, txela deitzen da, eta etiketa eder bat dauka, Marisa Mantxolak egina, eta, nolako zaporea du? Hanbereil bat da, horrela, sigortu esaten zaion horietakoa, baina oso fina da. Eta egia esan daiteke, garagardo zalei gustatzen zaie, fina delako, baina iaia garagarda gustatzen ez zaien ere gustatzen zaie, oso zapore, atsegina daukalako, eta ez da bereziki mikatza ere, eta antxe daukagu, profilean agertzen den emakume batekin hile mataza handia daukana, eta hori nobedadeetako bat. Beraz, kale nagusiko 54an, hori da, aukera menuak jateko egunez, hori da, eta gauetan, bai ogitartekoak, bai hamburgasak. Hori da, egun guztian zehar, eguerditik aurrera, ogitarteko hotzak badaude hartzeko, baina ogitarteko beroak bai gauetik aurrera, eta astelenetik larun batera, 10:00 ordu bitara, liburu denda zabalik. Liburu denda gainera, egun hauetan, liburu denda izateaz gain, kamiseta denda ere badena. Gure kamiseta dauzkagu, ahotsaren kamisetak badaude. Eta ardo botiak ere saltzen dituzue? San Ferminotan ez. Ez, hori ez. Hori orduan ondoren. Bai, hori da. Eta espero duzue liburu tegia irekia, liburu eskaintza hori izatea, aukera izanen dela jendea horbiltzeko, uste duzu jendea joanen dela? Guk uste dugu baietz, gainera badira beste liburu denda batzuk, San Ferminetan zabalik egoten direnak, eta guk pentsatu genuen, guk zergatik ez, oroar nahiko giro zibil, oroar, bai eguerditan, bai gauetan, ez? Eta adin guztietako jendea egoten da, lasai egoteko leku bat da, eta pentsatu genuen, aukera polita izan zitekela, baita ere, jendeak ikus zezan, ze Iruña kanpoko jende asko dator egun hauetan bereziki, eta ezagutu nahi izaten du, eta, klaro,
liburu denda itxita badago, ezin zuen ikusi ez. Orduan, bueno, hori, bihartik aurrera, 10:00 ordu bitara. Beraz, liburuak eskaintzeaz gain, jateko aukera eskaintzeaz gain, giroa ere sortzen da tabernan, izan ere, bueno, besteak beste, ate handi hori, kristala handi hori zabalik izaten duzue, eta lekua proposa, jaia egiteko. Bai, oso giro polita sortzen da. Egia da, Uztailak 6ko giroa oso bestelakoa dela, ez gehiago dela, bueno, dantza giroa, mai guztiak entzen ditugu eta bar, baina gaurtik aurrera printzipioz eta oro har mailak bertan egongo dira, beraz lasaia faldu eta gero, bueno, lasai edan eta oso giro polita sortzen da, segia da, bueno, nukleo saturatuenetik alden duzea dagoela eta aukera hori ematen duela. Lasaia faldu, lehenengo tragoakan hartu, eta gero ia dantzatzera. Hori da. Basongi, zuk nola pasako dituzu Sanferminak, lanean eta jaian ere partatzeko aukera, edo... Ni bereziki lanean egongo naiz. Bai. Ez zara oso Sanfermin zalea? Ez naiz oso zalea, gertatzen dena, bizi naizen lekuan bizita oso zaila dela alde egitea. Baina, bueno, saiatuko naiz inkluso Sanferminekin zer ikusi gutxi duten gauzak egiten. Beraz lana bakarrik, Sanferminekin batzuta? Lana, irakurri, eta... Hori da. Bueno, doi etxarte ongi pasa dezazula, lan asko izan dezazuela, horrek, ongi duala esan nahiko duelako, eta, bueno, gurera nahi duzunean torzaitezkela badakizu, hemen egonen gara, eta bisitak ere eskertzen ditugu. Osongi. Venga, animo. Esker, aio. Zuei. Sanferminetan, Euskal Herria irratia, 12:00 ordu bietara, Zaldi Zuritik, zuzenean, Sanfermintza. Beroa, ja egunak harrapatu gaitu. Bai, eta hori Zaldi Zuriko lagunek jaima bat erosi dutela guretzako espreski eskerrak eman behar dizkiegu, baina hala ere nik uste dut tokia ez dela oso egokia aldatu behar dugu. Barrurago egoten da, baina, klaro, guk hemen gauza guztia montatzeko peskinerago eta behar izan dugu. Biharko badakigu. Bueno, tira, lagun pila bat izan dugu gurean, eta orain bukatzeko musikariak berriro entzuteko aukera. Bai, musikarekin bukatzea, baino berik ez dagoelako. Hori da, krekulako aukera da gainera daukagu, hemen Xabier Olazabal eta Ismail Jague horindik hemen ditugulako, eta bueno, haiek gustora onartu dute, beste abestitxo bat jotzeko gonbitea, ja gure irratsaioa bukatzeko, iruditzen bazaizu Maialen, agurtuko dugu saioa eta utziko... Eta musikarekin utziko dugu, ezta? Bai, nik uste du baietz, beraz, eskerrik asko entzule, hor egoteagatik, eskerrik asko hor berria.eusen eta Euskal Herria irratia.eusen eta... 90.4an, eta etoki guztitan, etorri diren gurekin ere bai, esker. Eta bihar hemen ere izanen garela, Zaldi Zurian, 12:00 ordu bietara, beste lankide batzuk izanen direla hemen, eta horixe kontatuko ditugu, hainbat berri eguneak zer ekarriko duen, eta hainbat gonbidatu. Eta horixe erranda hori gogoratuta.
gurean, Sanfermintza saioan, eta orain bai, agurtuko da, bizi, guzia, ahi txanda, hori da, ahi txanda, eta guzia, eta baia bentzai, eta ahi guzia. Bai, nik ez nekien oraindik zuzenen ari ginen, edo ez, moztuara, Sanfermintza, Nahi kongi, Pilar